Ez. Eguna oso arriskutsua du. Nola zenatu ninduzu? Muxu batez. Arain, ilargi guztiak ikusiko ditu. Opinten gaituzte! Zer egin dut! Korrika aleketan ginen. Zonaldu minori falta ote zaion, niskatu bat. Niskatu bat? Ez daukat izenik, ala. Amaia, izen politia duen, ez da? Mirari bat gertatu dela entzun diat. Ikuste da zaukeat. Nola igoa izorra? Erleak ez dinatez egin. Jan. Eu joan nintzen, gogoratzen. Corpus Christi. Zude abro bat iraguntzea. Beltatuko dira zuken osun idana. Zeureko ja izan zinen! Ez mazazu bakarrikutzi. Beti izanen gara elkarrekin. Beti. Beti enbora egida. What are you doing here?